Bueno, hemen hau pixka eta aurrez aurrekoan komentatu genduna azaltzeko ezinetenei etorri, eta etorri jenak, badakizue, baina, berriro entzun aldozue. Eskerrik asko etorri zineten guztixoi, eta ezin izan duzunei etorri, sentitzen dut ulertzekoa da. Egia esan eskerrak eman nahi dutzuet, etorri zinetenei oso gustora egon nintzen, pila bat ikasi neban, eta hori egon ginela ordutxo bat, oseak desietan nau ikastarugu honetatik ateratzen duten ikasgai guztixek ikasteko. Lehenko gauza komentau genduna da egutegia, dakizuen moduan, ikastaroaren gidan asaltzen da, baina, gustatzea eta beti komentatzea, ikusten duzuen moduan martitzen guztixetan, da azkenengo guna gaiaren ariketa entregatzeko, eta eguaztenetan edo asteazkenetan gaia zabaltzen da. Hau da, atzo gaia zabaldu zen, hurrengoan 9an gaia zabalduko da, 16an gaia zabalduko da, 23an gaia zabalduko da, eta 30an zabaltzen da epea egiteko proiektua. Noiz entregobia da azkenengo guna, 5ean, eta 6an ikusgai egongo dira danontzako. Ikusgai hori egiteko YouTubeko plataformare igotzen ditugu. Orduen, zergaitik, ze horrela babitu. Proiektu bat euki beharrean bakarrik, bat baino gehiago ditugu, hau da material gehiago dekogu gure artean konpartitzeko, ze konpartitze hori edo elkarbanatze hori da ikastaro honen helburua eta nik itzen otezen ikastaro guztien helburuetako bat, eta oso garrantzitsua da niretako. Ze uste dut horrela benetan ikasten dala, bai? Orduan, horretarako, heltzen dania momentua, lagapen agiri bat dekozue, eta hor baimena eman behar dozue guk bideo horrek YouTubera igotzeko, eta holan zuek aukera ukitzeko hoi edanak ikusteko eta baloratzeko, bai? Ze bideoien balorazioa izango da azkenengo ariketan egin behar dana. Hori normalean azken aurrez aurrekoan egiten genuen, baina ez dagoen azken aurrez aurrekoa, foroaren bitartez egingo dugu, bai? Bale, proiektua zer da? Proiektua da bideotxo bat egitea, hemen adibide bat ipini neban, beste urteko irakasle batek egin zuen proiektua, proiektu hori agertu alzai hemen ikusten duzuen moduan zuek bakarrik asaltzen gauzak, edo ikasgelan edo gelan izan alda umeekin nahi baduzue, edo zuen seme alabekin, edo nahi duzuena. Baina ume horien aurpegia egon behar da estalita. Besteko gauza bat komentetako, linka ipinikot eta linkean eukiko duzu aukera bideoa ikusteko bestelau oso luze ingoiata, bai? Ikastaroa dago zatituta zati guzti hauetan, lehengo gaia dago gehiago begiratuta HH-koentzako, bigarrena kalkulo mentala HH eta LH dako, eraiketak hasierako partea baita izan like HH dako, eta zatikiak, nagusi hauentzako. Esan duten moduan, lehengo gai handia aurrelanketa bat egin behar da, aurrelanketa hori ordenazioa, sistema martarra talantzeko regletekin egin alda, eta horregaitik ipini dut hemen reglete izarrera, baina baita ere egin alda beste material batzuekin, eta nahi izan dut hori pixka gogoratu. Bigarren gai honetan, programaketa posible bat kalkula mentala lantzeko eta adibide batzuk umeekin ikusiko dituzue. Programaketa posible hori da hilabete bateko programaketa eta egunero gitxo gora bera zer egin beharko luke umeak. Hirugarren gaia dira eraiketak, eraiketen artean, batuketak, enketa, biderketa eta zatiketak, hor dekoguna da, ikusiko duzuen moduan, eta dokumentuak beha igoko ditut, eta bestela, gure badozue Brunnerren buruz zerbait jakitzea komentatu, eta foroan ipiniko dut. Bai, Brunner da psikologo amerikano bat, eta, berak esaten dau, eta gu horretan oinarritzen gara, ikasteko, edo zer gauza ikasteko, 3 pauso jarraitu behar direla, bata bizi egin behar da, bizi izan dan hori irudikatu egin behar da, eta irudikatu dan hori gero hizkuntza matematikora pasabia da, gure kasuan hizkuntza matematikoa ikasten gaudelako. Orduan, zer gertatzen da, guk era tradizionalean egiten baldin baditugu batuketa eta kenketak, adibidez, batuketa eta kenketak, einaldi ez, bai? Baina biderketak, baita.
baina zatiketak oso zaila egiten eta manipulazioa irudiarekin lotzea ondo, baina gero hizkuntza matematikoa horrekin edo algoritmo horrekin erlazio eukitzea irudikatu dozun hori eta manipulatu dozun hori, ez dakit ondo ulertzen da, oso zaila da. Eta tradizionalian aldiz, ez tradizionalian aldiz barkatu, askoz errezagoa da ulertzeko dana. Eta manipulatu erregletekin, eta bueno, dana. Baina, bideoetan ikusiko dituzue bi moduak egiteko, bai? Ez tradizional horretan, komentatu gendun OA-OA-koa, otros algoritmos para las operaciones matemáticas, ez badakizu zer dan, da mugimendu bat, talde bat, urte asko daramatzate saiatzen, estatu mailan eta Sudamerikan algoritmo tradizionalak alde batera iztea eta deskonposaketaren bitartez egitea dana. Orduan, foroan ipiniko dut linka eta hortik abiatuta apurtxo bat, komentatu ziguten irakasle batzuk ABN-en inguruan, algoritmo basado en números, dala gitxi gora bera berdina, baina, ni komentatu nien ni OA-OA-koa naizela, ze mugimendu hori irakasleena da, eta gratis da, eta, material pila badago sarean erabiltzeko, eta aldiz ABN-koak, editorialaren arabera dabiz berriro, anaiak hartu dau, liburuak dauzkie, eta, bastakit. Ni gehiago nago beste hauekin, bai? Baina, bi metodoak deskonposotan oinarritzen dira, Laugarren gaia zatikiak zer dira ipini dut, ze azkenean DBH-ra joaten dira, eta ez dakite zer diren zatikiak. Eta hor, faioa dago, handia. Eta editorial askoren arabera, 3. mailan hasten dira zatikiekin. Beste urte zatikiak egiten eta ez dakigu zer diren zatikiak. Behar bara manipulazioa falta da. Eta gero komentatu neban, nik algebrarako erabiltzen ari naizela orain errekletak, badakit gehienok lehen hezkuntzakoak zaiela eta parte hau berdin jatzuela. Baina, nahi da benentzat, igoko du bideoren bat edo informazioa botakot foroetan, bale? Eta, nik uste dut, hau izen zala dana gitxi gora bera. Han egon ginenei zerbait okurretzen baiatke astu jatana, komentau foroan, bale? Eskerrik asko.